Gaurko Andreak berdintasunaren aldeko elkartearen egoitzara hurbildu gara, hain zuzen ere elkarte honek Irungo kale nagusiko 11. zenbakiko bigarren solairuan du bere egoitza, eta datozen minutuetan kamera aurrean Irene Castezubi Arellano izango dugu gurekin, elkarte honetako lehendakaria baita beste gauza askoren artean, eta elkarte honek egiten duen jarduera zertan laburbiltzen den finkatzen saiatuko gara. Eta horretarako, Irene, lehenik eta behin konta iguzue, zein da gaurko Andreak elkartearen helburua? Helburua, edo nola sortu ginen ere esan dezakegu, helburua da batez ere emakumeak, emakumeen jakituriak, emakumeak arlo politikoan, kulturalean eta sozialean lehenengo lerroan jartzea. Gizartearen lehenengo lerroan. Baita ere, indarkeria matxista edo sexista edo emakumeen aurkako emakume indarkeri guztien, bai indarkeri izkutuak eta bai ikusten direnak, argi ditugunak denak ikusteraztea ere bai, ez? Eta konta iguzu, Irene, zeintzuk dira normalean antolatzen dituzun jarduera horiek, zertan egiten duzuela lan elkartean? Helburu hauek lortzeko egiten ditugunak dira bai mahai borobilak, tailerrak, tailer ezberdinak, adibidez, guk ematen ditugunak Irungo ikastetxeetan, edo bai hemen emakumeen ahalduntzerako, burujabetzarako prestatzen ditugunak, ez? Bai autozaintzakoak, konturatu gera, eta pandemia eta gerotik, emakumeak portzentai handi batian, beti gaudela zaintzan, besteen zaintzen, besteak zaintzen, bai aurrak, bai helduak, eta guk azkeneko momenturaino gelditzen gerala, eta normalki denborarik ez dugula. Bestaldetik ere, martxoan inguruan, eta urtean zehar ere bai, nola esan dugun emakumeen jakituriak eta lanak edo potereak, lehenengo lerroan jartzea, martxoan inguruan normalki egiten dugu emakumeen ahotsak ziklo bat. Bertan, saiatzen gera, urtero, emakumeak eta literatura. Edo emakume enpresariak, bai, adibidez, Irun inguruan edo Bidasoa ingurukoak. Beti bilatzen ditugu emakume referenteak ere bai. Oso garrantzitsua ikusten dugulako gure buruan eta guk emakume bezala egiteko, sortzeko, zer garen ikusteko, erreferenteak behar ditugula. Bai neskatoak, bai mutil neska gazteak eta bai emakume helduak. Ze istorioak ere esaten dugu, jartzen dugu emakume bat, baina erreferente bezala, baina obsesioa dela, ez? Orduan ez, asko gera eta asko horietako bai, esan duguna, adibidez ere, orain hain pilpilian dagoen Espainiako selekzio emakumeak, ez? Hortik atea dira ere, voleibolekoak, eta bar, eta bar, eta bar. Baditugu hemen ere Euskal Herrian, ez? Erreferenteak behar ditugu, eta horrela buru jabetza eta elkartuko gara, ez dakitola esan. Indarra ingo dugu, gizartea aldatu ahal izateko. Eta aipatu duzu, elkartea berez 2008 urtean sortu dela, beraz aurten zuen 15. urte hurrena da, data hau berezi izaten da, ez? Normalean hausnarketa egiteko, edo ospakizun bereziren bat egiteko baliatzen bai da normalean, ez dakit hori den zuen asmoa, edo nola aurkitzen zareten 15. urte hurren honetan. 15 urte hauetan gauza asko pasatu zaizkigu, guk ere prestatzen joan gara, hasiera batean, berdintasuna, gure izena den bezala, ez? Gaurko Andreak berdintasunaren aldeko elkartea. Berdintasuna eta ez feminista jarri genion, garai horretan feminismoa izatea oraindikan bekatua zela. Entonces egun jendea galdetzen, eta zergatik ez diogu izen aldatzen feminismoari, ez, feminismoa mugimendu politiko eta sozial bat da, ezin da aldatu, hori horrelakoa da. Pixkanaka, 15 urte pasatu dira, eta gaur egun, feminismo hitza izten da, ateratzen da, toki guztietan, baita ere, duela 4 urte, feminazi ere agertu zen, batez ere, jende gazteak erabiltzen dituzten medioetan. Orduan berriz ere, hausnarketa bat egin behar da,
eta elkartetik ere egiten ari gara. Nola, tailerrak aldatzen, estrategiak begiratzen, eta benetan memoria historikoa berreskuratzen. Eta hori da gure estrategia. Hala ere, bueno, pues, hortan bertan ere indarkeria matxista, berriz ere, lehen esan dudan bezala, saihesten saiatzeko. Horixe da, eta aipatu behar dugu hain zuzen ere, elkarrizketa hau urri erdi aldera grabatzen ari bagarenare, adibidez, Irunero aldizkarian, azaroan argitaratuko dira, eta azaroan data bat aipatu behar dugu, ez? Azararen 25, da emakumeen kontrako indarkeria desagertarazteko egun hori, imaginatzen dut egun hau aitzakitatzat hartuta ere, ekintzak antolatzeko asmoa izango duzutela elkartean, ez da? Bai, noski, bueno, a ber, lehenengo gauza, berriz arestian esan dudan bezala, 15. urte horrena ospatzeko egin genuen ekitaldi handi bat, eta izan zen emakume eta aurrei, esango dugu, situazio bereziak pairatzen ari dien emakumeak, bueno, honera etortzen zaizkigu batzuk, orduan, behar duguna da laguntza. Eta egin genuen zen ekintza bat, nola, elkartearekin den 3 helburuak lortzen direla. Egin genuen merkatu solidario bat, dirua lortzeko laguntza psikologiko eta juridikoa lortzeko, ze bai, zerbitzuak daude, baina ez dira nahikoak. Gero, merkatu horretan Irungo eta Bidasoako emakume artzagoak izan ziren. Osea, bertan ere egin genuen zen gure inguruko emakumeen jakituriak ere berriz ere laguntzea, osea, lehenengo lerroan jartzea. Orain, azaroak 25ean, gaurko Andreak egiten duguna da, bai beste elkarteekin sareak egin. Orduan, guk prestatzen ari gea esposizio bat, nola, esango dut erderaz, estatu mailan delako, da Consejo Estatal de Mujeres y Criaturas Resiliencias de Violencia de Género, bai? O violencia y violencia vicaria, bai? Eta haiekin, bueno, hemen sortu zen Irunen, gurekin hasi ginen hasia jartzen, eta pixkanaka aurrera eman zen. Orduan, aurten ekarriko dugu esposizio bat, baina esposizio hori egin dute indarkeria jasan duten umeak, seme-alabak, emakumeen seme-alaba horiek. Oso gogorra izango da, baina, bueno, ikustarazteko ze askotan hitz egiten dugu, indarkeria ikusten dugu justo denean, baina ez azpiko indarkeri hori. Eta indarkeri matxistak zenbat aur guras amarik gabe usten dituen amarik eta batzutan gurasorik gabe. Bai, bestaldetik, 18 Asanblada Feministarekin ere bat egiten dugu eta pertsonal mailan ere laguntzen eta ibiltzen gara batzuk. Orduan, azarako 25ean libre uzten dugu Irungo beste ekintzekin bat egiteko. Eta, bueno, informazio gehiago bidaliko dizuet. Autozaintzak tailerrak ere ekartzen ditugu, autozaintza leno ere aipatu bezala, oso garrantzitsua delako gure emakume bezala, gure buruako gure buruaren osasunarako. Horixe da, bai, albisteen berri izan enean, guk ere zabalpena emango diogu, eta ekintza horiek finkatzen joango gara. Eta konta iguzu, Irene, elkartean kalean bai, udal programaren barnean zaudete, zakin zuek zer uste duzuen programa honek lagundu aldizuela elkartei, hau da, nola bultzatu ditzazken elkarteen jarduerak, edo nolako laguntza eskaini diezaiezuken zuen bezalako elkartei. Bueno, guk hasieran sartu ginen, egia esan da, eta, bueno, euskara zerbitzu bat zelako, euskara kaleratzeko, eta gure elkartean ere saiatzen garelako euskara bultzatzen. Gure tailerrak eta gure programak, eta, bueno, saiatzen gara bintzat elebidunetan egitean, ez? Komunikazioak 2 hizkuntzetan dira, eta Irunen behar dugulako euskara sustatu eta ikustarazi, ez? Behintzat ere,
aktivismoa ere hortikan ere egiten saiatzen garelako. Eta elkarrizketarekin amaitzeko Irene konta duzu, nola begiratzen du gaurko Andreak elkarteak etorkizunera? A ber, oraindikan etorkizuna, bueno, badago gauza asko kontatzeko. Adibidez, azaroak 25koa, ez? Adibidez, azaroak 25 esan dugu, bueno, gazteak nun dauden. Gazteak, claro, informazio gehiago dute, baina badago gazte multzo bat, nahiko geroz eta garrantzitsuenagoa dirudiena, indarkeria matxista ez dutela ikusten o ulertzen indarkeria matxista bezala, bai? Hortan lan asko egin behar dugu. Emakume erreferenteak behar ditugu. Ez exzezioa bezala baizik eta erreferenteak, baina ez emakumeentzako, gizarte guzirako, bai? Jendarte guzirantzako. Behar dugu, jende gaztea involukratzea, ez? Baina askotan ikusten gaituzte zaharrak, emakume zaharrabek, zer jakingo dute, ez eta horregatikan behar duguna da intergenerazioa, ez? Adibidez, Gaurko Andreak, aipatu dudan bezala dena dago, sarean lan egiten du emakume elkarte desberdinekin. Baita ere, berdintasun mailetan ezberdinetan egoten da. Emakundeko aholku batzordean, gunean, dela Gipuzko Foru Aldundiko berdintasun arloko eremu bat, eta Irungo berdintasun mailean, ezta? Horrek lan handia ematen du. Horrek informazio eta nola esan, ikasketak ikusi behar dituzu, egon behar oso jantzita ikasi behar duzu. Denbo guzien egon behar gara interaktuatzen eta nola esan nuke, ez, motibatzen. Ezin gira galditu hor berdintasun beloaren azpian, ez? Gazteei gertatzen zaizuena o zaiena da. Hemen gaude, jazta, lortu dugu dena. Lana, ikasketak, jantziak, gero azpian, dagoen guztia, galera duten arte, generalen orokorren ez da ikusten. Baina, klaro, emakume zaharrauek ze jakingo dute. Horregatik oso garrantzitsua dira espazio aman komunak eta belarriak eta entzutea bi aldiz entzun, eta behin hitz egin. Baina denek, eta solidaritate espazio bat aurkitzea. Eta konta iguzu Irene, tailerren barnean ere beste tailer mota bat aipatuko dugu, hain zuzen ere emakumeen sexualitatearekin loturikoa, gauza gai hau askotan tabu bat bai da gizartean oraindik, ez da? Hori da, emakumeen sexualitatea iluna, ez da hitz egiten, ez da emakumeen artean ere bai. Non dago gure plazerra, nola gelditzen gira haurdunaldia eta gero, erditzen dugunean. Badaude datuak ere bai, medikura joaten zeranean, emakumeei adibidez depresioa gutxigo beranduago ikusten gaituzte, bai? Eta horrela, gauza asko, medikuntzan, ezta? Orduan, autozaintza feminista tailerretan, duguna dela, mindfulness, biodantza, burujabetza, memoria historikoa ere egiten ditugu sexualitate tailerrak. Eta sexualitate tailerrak dira gaztentzako eta ezein gaztentzako. Are gehiago esango dugu, joan den urteko tailerretan, nola esan dugun, tailer intergenerazionalak direnez, emakume adinduak, kontatzen zizkiguten gauzak, ez da gazte bat ere egiten zuena, oso interesgarria eta gai tabu hauek, menopausia, erregla, erlazio sexualak, aristen esan duten bezala, gazteak ere violentzia o indarkeria askorekin hasten direla pairatzen hau jasotzen, ikusten ditugu. Esandakoarekin geldituko gara Irene, eta ikusten dugu Gaurko Andreak elkartean baduzuela lana oraindik, baina horretan zabiltzatela, beraz, mila esker eta hurrengora arte. Mila esker, nahi duzun arte.